oso gorra. Zer egingo zaio da? Zorion, Xabi? Alaxe da, zorion. Aurten sekulakoak egin ditu. Momentu garrantzitsu zian, netzako, amets bat bizitzeko aukera. Pilotakada batean zapuztu zen dena eta Xabi Tolosak jaso duen atxikimentuak unkitu egin zuen pilotaren mundua. Pelotan nik uste irudi oso ona izan zula, eta nire aldetik bai jendea oso eskertuta nago emandako babes guztiagatikan. Kendu bai, baina eman ere egin zion binekakoak anoetarrari. Aurreneko maila hortan jokatzean, exigentzia hortan, nire irudiak eta joko mailak sinesgarritasun bat izan zula iruditze zait. Arantza ateratzeko aukera izango ote dute Altunak eta Tolosak 2024an. Nik nire maila berreskuratze baldin bat, biontzako oso politia izango litzateke berriro elkarrekin jokatzea. Horretan dabil Xabi, maila berreskuratu nahian. Gimnasio ordu asko sartuta, azkeneko aste hauetan frontoien bai. Aspeko atzelaria ez da pilotalekura nahi bezain azkar itzuli. Sentsazioak etzian guztizonak, zuntza usturan inguru hortan muskulu azkar kargatzen zitzaitelako. Baina hori ere gainditu du eta praka zuriak jantzita izango da Xabi Tolosa bihar Labriten. Garrantzia eman lesioai, partida ondo bukatzeai, eta partida lehiatu eta irabazteko aukera balin bauke, oraindik hobeto.